pasilluko neskakara, Onartz, Maite, Arianet, Laura, Iraia. Berba batek azaldu behar bada, gaztetzen egin bizi. Aprobatu ez dauenak, hau ez dakiz zer den. Balore batzuk eta helburu batzuk argi eukinde, ie dana posible da. Nik uste dut familia bat sortu dingule bertan. Gaur egun gara, garen modukoak, asamblea gaitik. Belaunaldiko gazteon ikuspuntutik behintzet, San Herribet oso hilde goana, ikuspuntu tradizionalista batetzako San Herribet oso komodoa. Vamos, San una balsa de aceite esaten dana. Behar izan handi egoan zeo sortu eta eraikiteko gazteak gaztei begire. Ikusten ginduzen aukerak egoten zirenak hemen, hori zabaldutea eta ia gazte asamblea sortutea. Nik uste dut eurek nervioso ifini zirela, ez? Azken baten Lemoako gazteak desperdi gaute ibilten gintzezan, eta heldu zen momentu beterabak egin dule batu behar gintzezala. Delak, pankartak, pintadak, ziren, zeo zer, gure agintariek ez zeudela bape akostumbrautu horretara. Gu lupaz begitute egoten gintzezan, alde guztietatik eta udaletik, bebai. Mestu gendun hori, derrepente, desagertu zan, eta berriro ikusi ginen kalean. Pena handi egaz. Ostras, da nire letreatu. Lemoa guztiko ate guztiek jogindu zen. Zaizima firman duzi, baina pasada bat. Taia leku bete herrien, non batu. Honek dire gure jai alternatiboak. Klaro, seguk hor bezgindu neukiten espaziorik. Presinkatza izan, momento jartada. Bueno, presinkatz eta hemen egin diren beste ekintza asko, zorakeri bat. Hori zen aldaketa bat, lehenik presinkatza. Oso ez modirante, ez? Estandi, ez? Munduaren txako ez ezagun edan hitz eta gutzako hainbeste esan nahi deko zena. Bizeman gaztartean, eta hieda, euserik eta, ontsen momentetan politena edo, ez dakit, histori bet urtetea hemendik, guretzako da horraitik, ez dakit, gaztetxeak gutxako deko zer esan handi.